Eguerdi ondanari, gogoratu antolatzailea aldeko tabernea dala, laguntzaileak Bermioko udala, Bilbao Bizkaia Kutxa Fundazioa, Rollo Konserbak, Juan Ramon Garraioak eta Campos Konserbak. Denborari galdu bari, posturik onenarentzako sarize, Barturen Arategia. Zazaldi beterretzako, sarize, garrero bilogu, Errosapeko neskak eta Patxi Bilbao. Patxi Baños! Patxi Baños, pakatuz, ontsuldu. Hortxe basarize, Barturen Arategiaren zat. Aurrera egingo dugu beste barik, hirugarren sarize, Bermioko Baserri Arategia. Amen. Harin dator, Baserri Arategiaren zat, hortxe Josu Legarreta Etxebarriak, aldekoko ordezkariak eta Patxi Bañosek, hirugarren sarize, Baserri Arategiaren zat. Aurren egingo dugu, eta hirugarren algatetik, bigarren sarize. Bigarren sarize odonoste txapelketan, Bermioko Mikel Izarzugazaren zat. Mikel Izarzugaza Arategiaren zat, 15. odonoste txapelketako bigarren sarize. Eta lehenengo sarize. Lehenengo sarize eta txapela Mungiko Morga Arategiaren zat. Mungiko Morga Arategiaren zat. Txalo handi bat irabazlearen zat. Hortxe diploma, txapela. Aurtengo irabazlea Mungiko Morga Arategia. Babestelari, eskerrik asko danori, eta gogoratu ateko tabernak antolatu dauela odonoste txapelketa hau, Bermioko udala, DBK, Rollo Konserbak, Juan Ramon Garraioak eta Camposen laguntzieraz. Disfrutau, pasoka honegaz. Gero arte.